gaur bildu gara, zeren justo hemen elkartu dira komite ejecutibo deitzen dutena, eta bihar daukagu azken bilera enpresarekin, eta pos, momentuz gure postura eta enpresarena oso urruti daude. Gu ez ditugu inongo kaleratze traumatikorik nahi, eta lan berme bat eskatzen dugu, eta momentuz ba, enpresak eskaintzen diguna ba, oso urruti dago guk eskatzen dugunarekin. Orduan, ba, bihar azken bilera da, eta ez dakigu zer gertatu behar den. Baina horrela jarraitu ez gero, pues ez gara akordio horik iritsiko. Gaizki ikusten dugu etorkizuna, zeren 2012-tik onera lau kaleratze prozesu desberdin pasa ditugu, eta gure beldurra da, ba, hemendik urte batera edo bi urtetara, ba, berriz egoera berdinean egotea. Eta ba, hori da justo nahi ez duguna, eta horregatik pues, lan berme bat, benetazko lan berme bat da eskatzen duguna. Gaur kontzentratu gara, ba, komite ejecutiboa hementxe bilduta dugulako, eta ba, altu eta ozen esan nahi diogulako, ba, horrela gurekin ez, eta bueno, ba beharrezkoa bada, ba jarraituko gara biltzen eta bueno, pues ekintza geroz eta handiagoak egiten.